bere eskuhartzea izan zuela eskubia Espainiako gobernutik kanporatzeko eta Pedro Sánchez presidentziara iritsi zedin, eta hori trukean ezer jaso gabe egin genuela, higiene demokratikoarengatik egin genuen, aurretiaz Gasteizen Marotok agindu etzezan aritu ginen bezala, edo eta Nafarroan aldaketa ahalbidetzeko akordioak erdietsi genituen bezala. Hori esan da, zalantzarik ez dago, gaur aurkeztu baino, azalpenak eman zaizkigun, da astelehenean aurkeztuko den aurrekontu proiektu hori tentuz aztertuko dugula, dokumentua bera, baina zalantzarik ez dago, politikan testua bakarrik ez, ingurumaria ere bai, ze egoera politiko ematen ari den ere aztertuko dugula, eta ez dizuegu bukatuko kezkatuta gaudela, lehendik ere bageunden kezkatuta, eta oraindik gehiago, badagoelako benetako zantzua, involuzio antidemokratiko baterako asmoa, proiektua eta joera badagoela Estatu Espainiarrean. Eta beraz, guzti hori aintzat hartuta aztertuko du eta baloratuko ditu aurrekontuei dagozkionak Euskal Herria Bilduk. Beti ere, ipar bat garbi duela, eta ipar hori da Euskal Herritarren eskubide sozial eta nazionalak defenditzea, inolako zalantzarik gabe, eta horretarako bidea ematen diguten urratsak egiteko borondate osoz. Eta borondate horrek adierazten duena da aldi berean hitz egiteko borondatea, gobernuarekin hitz egiteko borondatea, beti adierazi dugu, gaur berriro aipatu nahi dugu, gobernuak ezin duela txeke zuririk eskatu, zerbait nahi baldin badu gurekin hitz egin beharko duela, guk prestutasun osoa dugula hitz egiteko, eta ikusi beharko dugula, ea borondate hori zertan gauzatzen den, ea dokumentua zertan gauzatzen den, eta egoerak ere nola egiten duen, kontutan hartuta hitz egiten ari garela orain aurkeztu eta gutxienez bi hilabetetako tramitazioa izango duen dokumentu batetaz, eta deno dakigu 2 hilabetetan gauza asko gerta daitezkeela.